Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, ondasun guztien iturri. Entzun etengabe gure eskariak eta iguzu zure argiz beti biga dezagula zuzena dena eta zure laguntzaz kunplitu dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrere bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen lehenengo liburutik. Egun haietan, Elias profeta Kerit erreka ondoan zegoen gordeta. Aldi baten buruan, bukatu agortu egin zen erreka. Ez zuen eta euririk bota lurralde hartan. Orduan, honela hitz egin zion jaunak Eliasi. Ea, zoaz, Sidongo sareptara eta gelditu zaitez bertan bizitzen. Zuri jaten emateko agindu diot hango emakume alargun bati. Elias sareptara joan zen. Hiriko ateetara heldu zenean, emakume alargun bat ikusi zuen zotzak batzen. Eliasek deitu eta esan zion. Ekarri ontzian ur pixka bat edateko. Bila zihoala, Eliasek atzetik oihu egin eta esan zion, ekarri egidazu arren, ogizati bat ere. Emakumeak erantzun zion, ala jauna, zure jainkoa, ez dut bat ere ogirik. Eskutada bat irin besterik ez dut katiluan, eta olio pixkatxo bat pitxarrean. Zotzak biltzen ari nintzen, nere semearentzat eta biontzat opil bat egin, jan eta gero hil gaitezen. Eliasek esan zion, ez izan beldurrik, zoaz eta egin esan dizudana. Baina idazu lehenengo niri sutopiltxo bat eta ekarri. Gero egingo duzu semearentzat eta zuretzat. Hala diota jaunak Israelgo jainkoak, irin katilua ez da agortuko, ez da olio ontzia bukatuko. Jaunak lurrera euria bialduko duen egunerarte. Joan zen bada emakumea eta egin zuen Eliasek esana, eta luzaroan jan zuten Eliasek eta amasemeek. Irinkatilua etzen agortu, ez da olio ontzia ere. Jaunak Eliasen ahoz esan zuen bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan, atsedenezko urbizitara hark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, zuek zarete lurraren gatza, baina gatza gezatzen bada nola gazitu berriro. Ez du ezertarako balio kanpora bota eta jendeak zapaltzeko baizik. Zuek zarete munduaren argia,
ez daiteke izkutatu mendi gainean dagoen harria. Kriselua ere ez da lakaripean ipintzeko, argi mutilaren gainean ipintzeko baizik, etxeko guztiei argi egin dezaien. Era berean, zuen argiak denen aurrean egin behar du argi, zuen egintza onak ikusiz, zeruko zuen aita goratu dezaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Lehenengo irakurgaian, entzun dugu, oso irakurgai hunkigarria, oso garai zailetan, halako lehorte izugarria zegoen garai batean, eta pentsatu behar dugu gaur egun hainbeste toki pobretan gertatzen den bezala, garai hartan ere edozein tokitan lehorte izugarria gertatzen bazan, jende asko goseak hiltzeko arriskuan egoten zan, eta jende asko modu hortan hiltzezan. Eta Elias Sareptara gerturatu zan, han ez ziren judutarrak, baino emakume bat han bertan zegoena, eta Jainko esan zion harengana joateko. Eta eskatu zion, opil bat prestatzeko, zer ogi pixka bat jan behar zula, goseak zegoela, eta emakumeak ez zuen apenas deus. Baino Jangoikoaren izenean eskatu zionean eta konfiantza eukitzeko Eliasek esan zionean, emakume harrek izugarrizko konfiantza izan zuen Jainkoarengan. Eta halako, esan genezake, sakrifizio ikaragarria egin zuen. Zeukan gutxi hori Eliasentzako prestatu. Eta gero Jangoikoak halako miraria egin zuen eskartzeko. Modu hortan, ohartu beharra daukagu, Jangoikoarengan konfiantza eukitzean sekulan ez gerala geldituko, bakarrik edo ez gaituela sekulan eskutik utziko, baizik eta konfiantza berarengan eukitzea nahi du, eta berak beti zaintzen ditu bere seme-alabak. Eta gaurko evangelioan entzun dugu baita ere, oso evangelio ezaguna. Eta Jesusek bi ezaugarri edo bi irudi aipatu dizkigu, eta gu saiatzeko olakoak izaten. Gatza eta argia. Bi horiek aipatzen dizkigu Jesusek, gatzaren antzekoak izan gaitezela eta argiaren antzekoak. Alde batetik, gatzan irudia bi modutara entenditu genezake. Alde batetik, esaten digu, gatza gezatzen bada ez du deustako balio, lurrera bota eta bestek zapaltzeko besterik ez du balio. Eta horregatik batzutan interpretatu izan da, eta nik uste, interpretazio zuzena izan daitekela, gure kristautasun hortan, saiatu beharra daukagula, gure kristautasunaren osotasunari eusten, hau da, Jesusek transmititu diguna, mantentzen ez alde batera uzten, ez berak erakutsitako aldatzen, hori dena, nola baitere, nik esango nuke interpretatu daitekela modu hortan, gatza izatea. Gatza pixkat diferentea baita, beste zapore bat ematen dio janariari gatzak. Eta zentzu horretan, gatza izatea modu hortan entenditu genezake. Hau da, berak erakutsitakoari leial eustea. Eta aldi berean ere, esan genezake, Jesusek askotan agertzen du halako umore ona, halako giro alaia, halako giro atsegina. Eta gatzak ere, esan genezake, halako alaitasuna ematen dio bizitzari edo alimentuei, eta horre ere entenditu genezake, eta nik uste baita ere zuzena dela, modu hontan entenditzea, Jesusek eskatzen digula, nola baita ere munduarentzako kristauak gatza izan gaitezela. Pixkat alaitasuna, beti ez gaitezke pozik egon, bizitzan ez gaitezke beti atope ibili, baino beti ere bai, euki behar degula halako borondatea, gure ingurukoei bizitza atseginagoa egiten saiatu beharra daukagu. Eta horrek ere asko balio du Jangoikoaren begietan. Eta bestetik argia. Eta gure argia ez dela izkutatzeko, eta egintza onak ere aipatzen ditu Jesusek argia bezala, eta egia da, saiatu beharra daukagula, ekintza onak egiten, berak erakutsi dizkigunak, elkarri maitatuz, premian daudenei lagunduz, berak erakutsi diguna kunplitzen saiatuz, horiek danak egiten saiatu beharra daukagu. Baino, nik enuke entendituko gu argia bagina bezala. Bai esaten digu Jesus, zu ezerate munduaren argia, baino ez, gure perfekzioangatik besteak argituko bagenitu bezala.
nik beste modu humilago batean entendituko nuke, mugatuak baigera, ahulak baigera, baina saiatu beharra daukagu Jaungoikoaren argi hori guregan bere graziaz gauzatu dadila. Hau da, ez gu onak geralako, edo gu inor baino hobeak geralako, edo ez, baizik eta Jaungoikoak erakusten digun horrek egiten duen eta eragiten duen mesede horri halako oztopo gehiegi ez jartzea bezala. Hau da, azken finean, Jaungoikoak erakutsi diguna, bere hitzak argitzen baitu ditu, gure bizitzak, gure bideak, gure bihotzak. Eta egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, oso bereziki gaurko egun honetan munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Pandemia hau toki askotan oraindik oso egoera zailean dago, beste lekutan, esan genezake, hobeki dijoala, espero dezagun horrela segitzea, baino baita ere ondorio ekonomikoak agerian daude. Eta eskatzen digu Jaungoikoari bere laguntza, berak lagundu dezaigula. Eta gu ere, gure artean elkarri laguntzeko prest egon gaitezela. Hartu aita zerukoa, Jainko ta Jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikori eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Begira Jauna, atseginez, guk umilki egiten dizugun zerbitzuari eta gure eskaintza zuretzako atsegingarri izan dadila eta guri ere zure maitasunean gero eta modu sakonagoan sarrazi gaitzala Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu eskerra Jaungoiko gure Jaunari. Egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu Jaungoiko guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdinkari zarturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau deku hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela zurea dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Errukizko aita, zure espirituaren indar osatzaileaz, sakramentu honek, egizu sakramentu honek gure gaitzak senda ditzala, eta beti onaren bidetik gira gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.
Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzai eta guzure hartalde. Nora ezean ibiltzen gera, ardi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gera, ardi gaixoak zu gabe. Zure ondoan gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zuzera gure bide eta gure bizi.